Ba, guztiok prest sarean zehar berri honi amaiera, ez? Hasiera, ez teko bueno, es que, en fin, ja, hainbeste murrizten dugu sarean zeharen denbora ja dirudiela hasiera amaiera dela, bueno, en fin, gauzak. Sorionez, nire burmuñaz dago oso, oso ondo eta nire osasun mentala nahiko txarto dago azte honetan, baina hau pizkat orekatzeko Borja Arbosa daukagu berriz gurekin guztiz osasuntzu eta prest sarean zehar berria egiteko. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, niño. Bueno, guztiz osasuntzu edo gutxienez alta bat jasotzeko prest. Vale. Jaso esenuen bajaren alta, ¿es? Bai. Vale. Horrelako zerbait, bai. Ulertzen dut. En fin, lehen komentatu ditugun errentako kontu aparte, bueno, azte honetan, bueno, azken azte buruan, hobeto esan da, azken aurrekoan, azte santua eta gero, kitaldi bat izan dugu, gainera nahiko arrakastatua izan dena, berari buruz iten genuen azken saioetan, hori izan da Euskal Pod, Euskal Podcasting jardunaldiak Bilborroken ospatu ditugunak eta sarean zehar pizkat por extensión Euskonet elkarteak horren antolatzaile denez, ba gure kakotxen artean, bai. Bueno, eta kakotxi gabe ere gure podcast jardunaldiak izan dira eta bueno, ja pasatu dira. Nahiko pozik, esan behar dut, emaitza nahiko hona izan da, aretoa iabete izan genuen euskarazko podcast batekin gainera, benetan zabiz, EITB podcasteko saio batekin, baina orokorrean, azte, barkatu, egun osoan, aretoa nahiko beteta egon zen eta eduki oso interesgarriak izan genituen. Eta kontaiguzu inigo zer modu santolatzaile moduan. Bueno, gazu hainbeste esperientzia dokozu podcast, ez bakarrik podcast jarduan aldia konkretuki zen horiekin, baizik eta hainbat beste ekitaldietan antolatu dituzun podcast txokoak edo bai, gogoratzen dut momentu honetan adibidez Mangoko azakon, bai, hori da, eta bestelako ekitaldietan, bai, izanez hainbat podcast zuzenean hori, bueno, ba, beti esan dezakegu pizkat reto bat dela zuzenean egitea koizpen audiovisuala eta hoi eguzti, baina bueno, ze ikusi duzu desberdin kasu honetan. Nigo garatzen dut konkretuki Bilborroken esan genuen lehenengo nire lehenengo esperientzia Bilborroken, zen eta egin genuen orain bela iru edo lau denboraldi. Iru edo lau ez. Gehiago, ez da? Iru edo lau ez. Duela zenbat urte baino gehiago. Egon ginen Bilborroken egiten. Zergatik sei urte baino gehiago, esaten dizut. Izan zela Trekking Bilbao laugarren edizioan. Aha. Claro, honi buruz hitz egin dugu asteburuan zehar Trekking Bilbao egon zelako Euskal Poden haien amargarren urte hurrena ospatzen eta pizkat rekopilatorio bat egin zuten eta hango kideek, konkretuki Kaustikako elkarteko kideek datua baseukaten. Trekking Bilbao laugarrenean egin zuten podcast maratoi bat eta maratoi hori irekitzean hor han egon ginen, hori izan zen gaizki gogoratzen ez badut 2016an. Wow. Eta hortiko nahia, ba, nahiko, bai, 2016an, hortik 6 urte pasadirelako, 6 urte baino pizkat gehiago. Eta, bueno, gainera, konturatzen zara zein zaharra zaren, bai. 7 urte, 3 edo 4 iruditzen bai, zaizunean. Bai, horrela da. Ez que, gainera, pandemia eta horrelako guztiekin, bai, azken urteak, horrela izan dira. Ezabatu dira ia guztiz. Dena den, horri buruz ere komentatu nuen, galdetu zutelako pizkat publikoari zein izan zen Trekking Bilbaoren momenturik omerena bakoitzarentzat, eta ni komentatu nuen, momentu horretatik, laugarren ediziotik, amargarrenera, eman zutera, bueno,
kasu honetan uste dut bai, 10.ra eman zutela podcasting lehiaketaren lehenengo sariak, eta gu ere irabazle izan ginera, urte guzti hoietan podcastak ere oso presente egon dira Trekking Bilbaon, eta bueno, baita ere ekitaldia aprobetxatu dugu pizkat gubiok gerturatzeko, hau da Trekking Bilbao eta Euskal Podeko antolatzailek pizkat gerturatzeko eta esateko, bueno, gauza gehiago egingo ditugu podcasten arloan bion artean sinergia horiek sortuko dira, gainera laguntza ezinbestekoa izan direlako Euskal Pod Bilborrokera eramateko, eta horrela esan genien, osea, así tan claro, grabatuta dago eta horrela izan da. Urte honetan ez dugu eser irabazi, ez daukagu kartoizko txeki handi bat hemen irakusteko. Pasaden urtekoa. Aurtenkoa beste pertsonak eraman zuten, konkretuki euskeraz Maketo Irratia ditzen den podcast bat, 32 edizio eramaten ja egin dituztenak, eta jende oso gaztea gainera. Orduan, ez dugu Euskoneten saririk jaso, baino egia da niretzat pertsonalki aurten epaileek egin duten apostua euskerazko kategorian konkretuki etorkizunako apostua dela, eta podcast hori aurrera emateko oso baliogarria izango dela. Bueno, ondo dago beti jakitea egiten dela kalitatezko edukiak euskaraz, batez ere, hemengo apostua izan behar delako, ez bakarrik gaztelerazko podcastak, bezik eta baita euskarazko podcastina, eta zuk esan duzu bezala, proiektu hori komentatuz, eta bestalde hainbat ikusle eta entzule bildu zituen beste podcast hori jardun aldietan, orduan berri honak dira. Bai, gainera, ere esan behar dut, eta haiei ere ekitaldia bukatu eta gero, bai, geroago deitu digutelako, eta bar, esan behar dut, Bilborroken, sekulako harrera izan genuela, Bilborrokeko baliabide teknikoak manaiatzen dituzten pertsonak oso ondo tratatu dituzten, streaminga irten zen D10, osea, zerbitzu, sistema berria daukate orain Bilborroken haien ekitaldiak streaming bidez emititzeko, eta nahiko ondo emaitza nahiko ondo da. Euska Digitaleko eta beste YouTubeko kanaletan igoduko ditugu edukiak, podcastak izango dira bokitza bere kanalean, eta gero egin dituen mainguruak izango dira Euska Digitaleko kanarean. Ikusten da emaitza oso ona dela, irudi eta soinu kalitatean, eta orokorrean zuten ezertarako arazorik jarri, aldrebez, laguntza asko jaso genuen haien partetik, eta eskerrak ere eman behar diegu konkretuki pertsonaiei, eta orokorrean Bilborrok eramaten duten pertsonaiei ekitaldiak antolatzeko ez bakarrik dirua eskatzen dute, dirua balio delako haien zerbitzua, baina baita ere laguntza ematen dute, hori importanteena dela. Zorionak inigo ordun eta antolatzaile guztioi, eta espero dugu hurrengo urtean gehiago eta hobe. Hori da. Bueno, hor komentatzeko, berri askar asko edo nahiko da euskagu, baino berri horrela potoloak gutxi hildo berean jarraitzen dugu. A ber, eske gaur egun irekitzen baduzu teknologiaren atal, edo zein teknologiaren atal, zer? Borja, hemen hasten da Borjaren monologoa berri teknologikoei buruz. Ez. Aurrera, Borja. Bakarrik esan behar dut, frogatu alduzue, zuen mugikorra edo ordenagailoa hartu, zareza zue edo zein feed daukasun berdin zait teknologia atala edo prentza espezialitatua teknologian, eta ze berri motak agertzen diren, bostetik
bi gutxienez adimen artifizialak izango du horri buruz. Hau da, bueno, pasaden programan kontatu zenuten, ez da? Que si ChatGPT Italian kenduko dute, que si Espainian ere, orain Europar Batasuna jarriko ditu, bueno, baita ere komentatuko dugu pizkatxo bat programa honetan, zen, es que si no, imposible, adimen artifizialeko bizpairu berri edo gutxienez bat. Baina, eske, ez da goia horik. Dio dienez, eklipse bat bezala etorri da adimen artifiziala eta besterako berriak ja ez daukate garrantzirik. Orduan, ba bueno, bai, saiatu gara pizka bat egiten kontrakorriente eta juten jendeak hitz egiten duen kontrakoa edo bestelako gauzak baita ere ateratzen kanpora eta hemen ekartzeko, baina ez dago gehiegi. Oh, egia esan behar da, ez dago gehiegi. Dena den, adimen artifiziale buruz hitz egiteko berriak para que zuen Elon Musk egingo duela bere adimen artifizial propioa. Hor botatzen ditu, ja ez dira berri azkarrak, dira breve berri azkarrak. Breve berri azkarrak. Dena den, esan behar da, ez dugula horrela berri orokorrei buruz itzengo, bakarrik gauza berriei buruz eta gauza berrien artean bai badago pasgan deitzen den adimen artifizial berria, Pasaitz Komunen ehuneko 51 minutu batean baino gutxiagoan dezifratzeko gai direla eta 18 karaktere baino gehiago kredentzialak direla normalean crackerren aurka seguruagoak direnak. Ze egin dute kasu honetan, ba zibersegurtasuneko konpainia batek ikerketa bat egin du jakiteko zenbat denbora behar duen pasgan deitzen den adimen hau pasaitzen desifratzaileak erabiltzaileen kredentzialak karaktere, simbolo eta zenbaki kopuruen arabera ezagutzeko. Eta kasunetan pasgan hau da konkretuki kontrako sare sortzailea deitzen dena pasaitz errealen banaketa modu autonoman ikasteko lehendik dauden kredentzialen filtrazioetatik abiatuta. Hau da, dakizkigun kredentzialak pasaitzak hartu ditu eta hori hartuta pasaitz berriak sortzen ditu webgune batean sartzeko, suposatzen da, erabiltzaileek erabiltzen dituztenak izango dire. A ber, berriro ere programa honetan zen ustez ez da izango lehenengo aldia kontatuko dugu zeintzuk dira sekurtasun akats arruntena jendea bere pasaitzak egiten dituzten momentuetan. Lehenik eta behin, pasaitz oso simpleak. Hau da, bai. Ez dakitz nork atera zuen, ze enpresak atera zuen ikerketa bat, bai orain dela, bueno, ziklikoak dira, baita ere esan dezakegu. Ze motatako pasaitzak dira normalean jartzen direra. Bat biru, bat biru eta lau, bat biru eta lau eta bost, eta sei, eta zazpi, eta sortzi. Pasaitza, password, ez dakitz, bueno, horrelako gauzak ja, bueno, normalean ja horrelako pasaitzak ezin dira jarri, zeren normalean zu pasaitz bat jarri behar duzu momentuan ja sistemak eskatzen dizu pasaitza hau gutxienez 8 karakter izan behar ditu eta kombinatu beharko du letra eta zenbakia eta baita ere jarri behar duzu karakter espezial bat. Ordun bat bi hiru lau bost jartzea eske makinak ez du ezta hartzen ere. Hau da, hori hasteko ezin duzu jarri. Baina eske gainera bigarren akats oso arrunt bat da bost, sortzi, hamar, hogei lekutan pasaitz berbera jartzea. Orduan, badakigu, ez daki zenbat aldiz ateratzen direla berriak esaten ze plataforma izan duela akats sekurtasun problema arazo bat eta beren pasaitzak lapurtu dituztera, basuren pasaitza bat lortzen badute eta beste hogei edo geita mar edo bosteun pasaitzak berdinak badira, variazio gutxiekin edo berdinak badira, noski bat hartuta izaten dituzu guztiak.
Horrela da. Eta kasu honetan, zuk kontatu duzun bezala, bueno, adimen artifizial bat egiten du, baina eski hori baita ere pertsona batek egin alzuen, baina noski adimen artifiziala egiten du azkarrago eta masiboago ordenagailu bat delako. Ordun, lortu aldu, berriak esaten duen bezala, 151, oda, erdia baino gehiago, pasaitzen erdia baino gehiago, ba, konpontzea edo lortzea minutu bat baino gutxiagotan. Orduan, ba, zer esaten nahi du hori? Ba, lehenik eta behin, kontatu dugun bezala, jendeak sekurtasun hau arauak ez dituela oso serio hartzen, nire ustez. Eta, bueno, baita ere, nire ustez, baita ere teknologia, sekurtasun teknologia garatzeko beharrean dagoela. Ezagutu genuen orain dela, uste dut, hilabete bat edo bi hilabete, ezakizen bat kompainia, baina bere barruan Google, Microsoft, Apple horrelako kompainiak egin zutela aliantza bat egiteko sekurtasun sistema potoloago bat bi pausuetan, uste dut erabiltzen zuela txamar digitala edo horrelako zerbait, edo giltza, giltza digitala, hau da, zure pasaitz guztiak automatikoki kodifikatzen dituen jabero bat, eta horrek funtzionatzen duela sistema biometriko batekin, hau da, zure gorputzeko parte bat erabili behar duena beharrez, hau da, zure atzamarra izan dezake, edo zure begia, edo zure aurpegia, edo, bueno, horrelako zerbait ez dela hain erraz hori faltsua izateko. Ba, bueno, uste dut oso guda importantea izango dela aurrengo urteetan, zeren ordenagailuak potenteagoak izango dira, inteligentzia artifizialak baita ere, orain dela zenbat programa lau edo bost kontatu genuen baita ere konputazio kuantikoa gehiago garatuko dela arlo honetan, eta ba, noski gu baita ere izan beharko dira arduradunak, izan beharko gara arduradunak gure sistema pasahitzak eta segurtasun sistemak hobeagoak izateko. Claro, hildo horretan ere, ba, bueno, kontu handiz esan behar dugu nola gordetzen diren pasahitzak, eta baita ere uste dut, eta ez dizut horrela bromas esaten, ziurtagiri digitalaen mundua eta bar hainbeste gorrotetzen direnak batzuetan batez ere administrazio publikoarekin lotutak daudelako, erraminta ere baliogarria izan daitezke, eskenean direlako baita ere bi bidezko verifikazioa egiteko modu bat, hau da, zu alde batetik ziurtagiri horren fitxategia izan behar duzu, eta ziurtagiri hori erabiltzerakoan bere pasahitza ere izan behar duzu. Ziurtagiriak, uste dut, ez direla ahalden hainbeste erabiltzen, eta kasu batzuetarako, bankuen sarbideetarako adibidez oso erabilgarriak izan daitezke. Ni beitu, anekdota kontatuko du, ni gogoratzen dut, orain dela ez dakit zenbat urte, kasu honetan bai kontatu dezaket, 10 urte baino gehiago izango direla, zeren Kutxabankeko akontu bat zen, eta ni ja duela urte asko Kutxabank egin ez daukadara ez da bolsa pipas, bai. Baina gogoratzen dut, orain dela urte asko Kutxabankeko sarbidean zeukera zure ziurtagiri digital bat erabiltzea. Ez dakit oraintxe bertan ja. Ziurtagiri digitala ez nan elektronikoa, eta sistema hori esen oso ondo. Bai, nan elektronikoa, bueno, vale, baina nan elektronikoa ziurtagiri bat da. Bai, baina bakarrik nan elektronikoa. Bueno, vale, baina izen balio garria kasu horretan. Bat, zero baino beto. Bai, bai. Baina hori zirudien hasiera bat, hau da, hortik aurrera plataforma bat garatuz lortu alduzu ziurtagiri potenteenak, eta nan digitala esan behar da nik ikusi dudan ziurtagiri potenteena dela, batez ere txartel fisiko bat behar duzulako, eta txartel hori bat bakarra dago eta ez gehiago, bai. Hau da, ez da software bat bezalakoa, hau da, zuk instalatzen duzu ziurtagiri bat zure ordenagailuan, eta 100, 200, 500 kopia egin aldituzu, bai.
Ba, baita ere esan behar da, klabe pribatu batekin, eta bai, guztia, baina, bueno, bosteun ziurtagiri egin behar dira, egin aldira adibidez FNMT, baina nan elektronikoa bat eta bakarra. Hala, ez dira bat baino gehiago emango. Orduan, puntu hortik aurrera, Kutxabank edo nahi desun bankoa, egin alzuen garapena, eta hori hor geratu zen. Bai, hau da, ez zuten jarraitu, ez zuten ez eregin, eta bueno, momentu hauetan izan alduzun sistemarik hoberena ni ikusita daukadana gutxienez, zure mugikorran, zure mugikorra atzamarrarekin, zure huella digitalarekin aukera badaukazu, zeren, bueno, mugikorrazko daukate hori aukera hori biometrikoa egiteko, baina ez guztiak, baina bueno, aplikazioak, bankuetako aplikazioak, aukera ematen dute, behitu. Forogain egin eta hor dago, certificado digital. Bai, eta gainera honetara ni joan, hau Kutxabanken kasuan mantentzen delako eta jasaten DNI, dute eta izenpe. DNI eta izenpe ciudadano. Baina begira, se pinta okan webgune honek. Osea, bai, tela. Tela, antediluviano da bai, webgune honen itza. Baina bueno, gutxienez kontutan hartzen dute. Bueno, ondo do gaizki ez dakit segurtasun sistema ona izango da. ING, baina ING-en baita ere? ING-en kasuan, eta hau ja zuzenezko bilaketa bat da. Uste dut, are klientes honetan, sartzerakoan basegoen ere. Zegoen baina ez dago, edo... Ez du gogoratzen. Ez informazioa for seguridad, denei tarjeta residenzia. Ni bezero nintzenean, ING-en bezero nintzenean, uste dut, bai, zegoela aukera hau. Ni ez. Ez duzu. Ni hori, ni beti plataforma hori ikusi dut, ez dute aukerari, gainontzeko aukerarik ikusi. Bueno, dena den, leku batzutan... Konkretuki gogoratzen dio Kutxabankeri, eta gainera frogatu nuelako, hau da, ni sartu nintzen nire area virtualean eta kontuan DNI elektroniko nan elektronikoa erabiliz. Ba, bueno, kasu batzutan, leku batzutan bai, badagoela aukera hori, baino ikusiko dugu, a ber, urrengo urteetan horretara goazen, edo agian beste hildo batera, ikusiko dugu. Beste kontu batzuei buruz hitz egiten, izan leike Europar Batasunaren berri bat, baina ez da hainbeste Europar Batasunaren berri bat, ja Europar Batasunaren berria ja izan zelako, eta tokatzen zaiguna ja da berri horren aplikazioa. Hau da, bere egunean Europar Batasunak... Bueno, ba, sintonia badaukazu jarrezazu, eh? Bueno, vale. Doainik ez dute kobratzen. Bueno, ez dago... depende. Netwarner eskatzen badio, gaber kobratzen badigun edo ez. A momentu esas du ezer esan. Royaltiak, sintonia hau jartzen dugun bakoitzean, ba, agian esaten du baiet. Moiozu, moiozu. Venga. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Bueno, kasu honetan Europar Batasunaren berria gure Alderdi Popularraren pertsona batek gure artean maitatua izan zena, ez dugu gogoratzen nork izan zuen, Cospedal, Mareadores de Cospedal izan zen Bárcenas iburuz itxeritetarakoan esan zuena lo del pago efectivo en diferido, indemnización en diferido. Kasu honetan hau izango da Europar Batasunaren berria, baina en diferido. Europar Batasunak ja esan zuelako Vodafone Pass bezelako zerbitzuak sarearen neutraltasuna urratzen zutela eta Europako araudiak, ba bueno, ez zutela betetzen, eta ja azkenean Vodafone kasu egin dio Europar Batasunari eta esan du, bale, bueno, zerbitzua itziko dut, orduan, Vodafone Pass zerbitzua desaktibatuko dute, eta
bueno, kontraprestazio bezala emango diote, konpensazio bezala big user eta heavy user tarifen erabiltzaileei gigako puru gehiago. Ez baduzu se kontxo da Vodafone Passen, ni ez naiz enteratu. Ba, ez baduzu gogoratzen Vodafone Pass zerbitzuak aukera ematen zien Vodafoneen bezeroei mugaik gabeko musika sare sozial edo bideo aplikazioez gozatzeko mugikorrean datu mugagabeekin, bakarrik aplikazio hoietan. Vale? Orduan, zuk horrelako aplikazioak, musika, sare sozialak edo bideo, ez zuten kontatzen zure datu planarako. Datu planarako. Ah, hau da, sarearen neutraltasuna pikutara eramaten zuten. Trafiko bat kontatzen zen eta kobratzen zen modu batean, eta beste trafikoa beste modu batean eta beste kopuro batean kobratzen eta kontatzen zen. Horregatik Europar Batasunak esan zuen que... hau pizkat sarearen neutraltasunen kontra doala. Claro, Vodafone Pass hau izterakoan Vodafonen esan du, bueno, es que claro, es que Europa Batasuna, es que behartzen digu, zugo garatzen duzu, bueno, kasu honetan esan gobernuak, izan zen ausetik gorenak esan zuenean, telebista kanal batzuk gaizki emanda zeudela, eta telebista kanal horiek itxi behar zirela. El gobierno nos obliga, Mediasetek esan zuen, el gobierno nos obliga a cerrar estos canales. Perdona. Zu saldu nahi duzun bezala. Kasu honetan, basegoen jendea pasau kontratazu zuena, eta ja, ezin duena pasau gozatu, eta aldatu diete suscripción plana, eta jarri diote, se esan duzu, big user eta heavy user, bai, tarifen baldintzak. Tarifa horiek eta Vodafone Pass zeukaten bezeroentzat, ba, big user eta heavy user horiek handitu dituzte 10 eta 20 gigan respectivamente. Así que horrela gutxi gora bera, ba, bueno, parte batetik kentzen dieten baldintzak, ba, beste partetik ematen diete. Ba, oso ondo. Ba, oso ondo. Hau ez da izan berri azkarra por mu poquito, ¿no? Bai, rozando el larguero. Eta ere ez dena izan berria eskarra, edo berria orokorrean rozatu larguero, izan da merkatuaren eta lehiaren batzorde nazionalaren berri hau oraintxe komentatuko duguna. Merkatua eta lehiaren batzorde nazionala beti ekartzen du berri mamitzuak. Bai, baina zein da arazoa kasu honetan, izenburuak eta berriak benetan esan nahi duena, ez dira guztiz ezberdinak, baina bizkat urrun daudela. Baina hori ez da batzordearen errua, hori ez da batzordearen berri hau idatzi duen komunikabideen errua da, da beti bezela. Hau da, zein da titularra? Izenburua da merkatuaren eta lehiaren batzorde nazionalak mail berean jartzen duela streamerrak eta bideo plataformak. Claro, zein da arazoa? Hau ez dela guztiz egia. Zein da kontua, azken ikusentzunezkoen lege orokorra onartu zenean uztailean, ikusentzunezko lege horren, esaten zen, gaur egun existitzen den ikusentzunezko komunikazio zerbitzuen emaileen erregistroa zabaldu behar zela. Hori komentatu genuen hemen. Uste dut. Bai? Bai. Ez du goratu ze programatan, baina horri buruz zuta biok izan genuen eztabaida bat, hitz egiten zergatik, idei on bat, eta nondik ondo, eta nondik esain ondo, baina idei on bat zela, kontutan hartzea, streaming edo publizitatea interneten bidez, ba, Twitchen, YouTubeen, Instagramen, TikToken edo ez dakize plataformetan nahi duzunetan dirua lortzen dute, eta pertsona horiek ez dute jokatzen medio edo komunikabide tradizionalak edo arruntak izan behar dituzten araudi orokorrak.
Batez ere uste dut itzein genuela denboraldi ese ordutegi infantil ez bai. Zutela aplikaziorik, baita ere publizitatea egiterakoan ez zeukaten araudi espezial bat. Uste dut ikusentzunezko legea jartzen duela ezin dutela jarri ez dakizen bat minutu publizitatean bai, irratietan eta telebistetan orduko bai. Eta hoi, hauek ez daukate horrelako limiterik. Amigo, me dejas pleistocénico. Osea, lehenik eta bin, ez nuen gogoratzen honi buruz iten genuela, eta bigarren ezin dute zer esan, gero bilatuko dutela, zer esan nuen momentu horretan, eta zer esan dut orain, eta maldita hemeroteka! Ez geillo! Maldita hemeroteka! Vale, dena den, izenburuak titularrak esaten du mail berean jartzen dituztera, baina kontua izan da lege horrek esartzen zituen aldaketak aurrera eramateko egin behar dela errege dekretu bat, eta errege dekretu horri buruz gobernuak eskatu dio kasu honetan konpetentziak dauzkan agentziari, Merkatu eta Lehiaren Komisio Batzorde Nazionalari, eskatu dio informe bat egitea, deitzen dena informe perceptivo, vale? Behaien iritzia jasotzeko. Eta informe horretan, txosten horretan, kasu honetan Merkatuaren eta Lehiaren Batzorde Nazionalak esaten du gauza askoren artean ezinbestekoa izango dela koordinazioa izatea, informazio eguneratua bermatzea eta batzorde honen ikuskapen lan egiteko behar diren datuak elektronikoki eskuratzea. Horrela, lehengo parrafo bezala. Hortik aurre, esaten dut ere ikusentzunezko erregistro berriak, emaile berriak bilduko dituela, ala nola plataformen bidez bideoak trukatzeko zerbitzuak edo agregazio zerbitzuak, eta gainera ikusentzunezko komunikazio zerbitzuen emaile mota berri bat aurre ikusten duela garrantzi bereiziko erabiltzaileak edo blogarrak edo influencerrak. Claro, batzorde honek esan du mail berean egongo direla? Ez. Batzorde honek esaten du erregistro horretan bi mota berri horiek egongo direla, eta bi mota horiek erregistratu behar direla beste guztiak bezala. Bai, bueno, mail berean egon beharko direla importantea. Hau da, zu pizka bat kontatzen zeintzuk dira influencer lehenengoak ekartzen direna nire burmuinera, Ibai edo The Gref edo Dulceida basara, ba, agian egon behar izango zara Telecinco edo Antena 3 edo Cadena Ser motatako erregistro berberean. Eta ya está. Baina da, erregistro batean hainbat mota daudela eta horretan mota berriak daude eta sartuko dira pertsona entitate edo denak derako batzuk. Eta ya está. Baina hori baita ere imaginatzen dut erregistro horretan egotea ez dela doainik. Hau da, ez bakarrik tasa edo lizentzia hor daindu, Doainik en el sentido de araudi berezi bat jarraitu beharko duzu ondik aurrera. Araudi berezia jarraitzea araudiak berak esartzen du. Hau da, zu erregistroan egon edo ez, legeak neurtzen edo arautzen dituen aktibitateak egiten badituzu, legea jarraitu beharko duzu, erregistroan egon edo ez egon. Porque si no te has puesto en el registro, legea betetzeko berdin da. Registro batean egotea edo ez, falta administratibo bat izan. Bai, nik esaten legea jarraitu behar duzu eta lege horretan zuretzat dagoen artikuluak bete behar dituzu, bai ala bai, aparte del registro administrativo de esta kise gauza. Nik ez dut burokraziari buruz hitz egiten, nik esan nahi dut legeak, ikusentzunezko legeak, araudi konkretu bat esartzen badu influencer entzako, edo guztientzako eta influencerrak barne, ze konsideratzen du influencer bezala. Eta legea konsideratzen du influencer ezaugarri konkretu mota batzuk biltzen dituena eta ondorio horrekin erregistro batean egon beharko dena, azkenean erregistratzea burokrazia da. Baina erregistroan egotea edo egoteko beharra izatea, bai,
azkenean berdina dela, baina burokrazia bete beharko dutu, baina bueno, hori txorrada bat da, erregistratu eta ja, baina horrek esan nahi duena pertsona hauentzako izango da, ba, publizitatea egiterakoan ezin izango dutela nahi duten publizitatea egitea, baina... publizitate denbora murriztuta egotea, umeentzako ordutegi bat beren edukietan betetzea, Borja, eta, baina, bueno, telebista bat daukan esaten dudana, limiteak. Adibide bat jartzearen, TDT, lurreko telebista digitalaren bitartez emititzen duten katek eta satelite kable eta beste sistemen bidez emititzen duten katek ez dute bete behar berdinak, ikusentzunezko legean bi kategoria ezberdinak direlako eta bi bete behar ezberdin dauzkatelako. Hau da, zuta biok momentu honetan telebistako kanal bat montatzen badugu eta ez du importa bi hiru pertsona ikusten badute kanal hori, hau da, gure familiak eta kitxo ikusten badute kanal hori, gu ikusentzunezko legea bete behar dugu Telecinkok betetzen duen berdina? Bai, claro, ikusi behar dugu, si botamos una tele de pueblo, ba horretan, lurreko telebista digitalan bagaude, lurreko telebista digitaleko atalak bete behar ditugu. Ba, orduan, zein da desberdintasuna? Claro, adibidez... Ze motatako emisio erabiltzen dugun? Hau da, emisio egiten badugu lurreko telebista digitala ez da berdina emisioa egiten baduzu kableren bidez edo sateliteren bidez edo kasu honetan internetaren bidez? Hori esan nahi dizut, claro, legean emisio ezberdinak sartzen direla eta depende ze emisio mota egiten duzun eta nondik egiten duzun, claro, ze emisio mota, kasu batzuetan da ze medio erabiltzen duzun eta beste kasutan da ze eduki daukan, en fin, lege, ikusentzunezko legea nahiko komplexua da ere esan behar da, baina bete beharrak jartzen ditu azken finean zer egiten duzuzuk eta lege horretan nola kokatzen den zure bete beharrak jakiteko. Erregistroan egon azkenean esan nahi du, ba hori, burokrazia, tramite bat. Bai. Bale? Orduan, zein da... Baina ez dute registro hori jarri bakarrik burokrazia egiteko. Imaginatzen dut. Printzipioz, bai? Hau da, erregistro bai? Horretan legeak, egotea legeak. Bakarrik paper bat betetzea izango da eta agur, eta zure bizitzarekin jarraitu? Bai. Zure aktibitatea. Ze desberdintasun, ze emango du orduan erregistro horretan sartzea? Zergatik egiten dute? A ver, esto es Dorio Sangodu. Claro, esto es como Nana izatea, por ponerte un ejemplo. Bye, su Nan izateko bete beharra dauka su 14 urtetik aurrera. Bai. Ez baduzu nan bat egiten poliziak zure etxera joango da. O sea, si cuando cumples 14 años badaukazu un nan bat zure etxera joango da polizia bat komisariara bateko eta nan bat egiteko? Ez. Baina ezken nan bat ez du desberdintasuna ematen adibidez ni edozein lege bete behar izateko. Claro, ba hori esan nahi dizut, bete beharrak jartzen duela legeak berak, erregistroa dela, burokrazia dela, identifikazio bat dela, eta jazta, bete beharrak bai, aktibitatearen naturak eta legearen arauak direla, eta baina ez, zergatik, hemen bigarren, eztabaida honen bigarren atala etortzen delako. Uste dut, bueno, ez dakit, orain Inigoren 2023ren Inigoren iritzia ezagutuko dugu, zuk esan duzun bezala, 2022ko Inigoren iritzia ezin dugulako. Ez nahi sartuko edukian. Hau da, uste dut jendea asko ados egongo dela pertsonai hauek interneten bidez, Twitch, YouTube, Instagram, nahi duzuna, beraien emisioak egiten dituzte eta profesional moduan, hau da, dirua irabazten dute eta produktuak saltzen dituzte eta publizitatea eta beraiek arau berberak bete behar dituztela medio tradizionalak dauzkatenak, hau da, kondizio berberak edo hau da, justizia berdintasuna, hori gutxienez modu teoriko batean gehiengo ados egongo da. Baina galdera da, nola eta nor? Hau da, berdina da
guk kontatu ditugun streaming hoiek mila milioi ikusle dauzkatenak, ez dakit, adibidez, Kings League futboleko torneo egin dena eta milioi bat ikusle hor jarri dituena interneten bidez, berdina da streaming bat hemen txebertan Twitchen bidez ematen dena? Bete behar berdinak? Non jartzen dugu neurria? Non jartzen dugu limitea? Zer esan nahi du zu influencer bat izatea? Zenbat pertsona influentziatu behar dituzu? Galdera honi ez dizut erantzungo. Ez dakizulako. Eta nik ere ez. A ber, horretaz aparte, niri aserrea sorten dian kontua ez delako hori, marra azkenean norbaitek ikusi hor duelako zein den, eta hor hartuko dugu e, nola komemos eta listo, vale? Baina kontua da, nire aserrea beti bezala komunikabideekin da kasuenetan. Erregistro berdinean egotea pertsona batzuk eta bestak ez du esan nahi mail berdinean dauzela. Esan nahi du erregistro batean kategorias berdinetan daudela. Erregistro berdinean, bai, kategorias berdinetan. Orduan, lehenik eta behin, Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalak bere iritzia eman du. Bai. Horrek ez du esan nahi, hori egingo den edo ez. Ez, baina momentu honetan iritzi hori buruz eztabaida egiten ari gara. Claro, baina, eta gero ja. Ezin da esan hori erabaki definitibo bat edo behin betiko izango dela. Ez. Claro. Baina, baina komunikabide batzutan horrela jarri dute. Vale. Bueno, ba hor kritika jarri, nahi baduzu. Eta hortik aurrera, batzorde honek, ja, legea argitaratzen denean, aplikatuko du legea bere iritzia alde batera utziz. Ya está, beti egiten duten bezala. Haiek iritzi bat argitaratzen dute, kriterio batzuk argitaratzen dituzte. Kriterioak ez dire, ez badira regetuan jartzen, eta beste kriterioak jartzen badira, ba, beste kriterio berriek jarraitzen dituzte, ba, adibidez izunak jarri behar badute izunak jartzeko, edo aktibitate horiek ikuskatzeko. Bai, baina beste gauza bat da, kriterio horiek ez dira hain zehatzak. Hau da, esan behar dute pertsona hauek kontuan hartu beharko direla, baina ez du konkretuki esaten ze neurri jarri beharko, claro, da desberdintzeko zein da influencer garrantzitsu bat eta zein ez du influentziatzen ni su abuela. Horrek ere batzordenek esaten du. Esaten dio gobernuari, ojo, hemen definizio gutxi daudela eta zehazki jarri behar duzu zer den zer erregistro hau ondo betetzeko. Eta hortaz eratago, por cierto, nosotros también pillamos aquí, esaten dutelako, araudeen ikuspegitik berritasun batez badire, podcastek azken aldian hartu duten garrantziak aholkatzen du errege dekretuaren zirriborronek zerbitzu horiei eragiten dieten zenbait gai hobeto garatzea. Bereziki Espainian esarrita egoteagatik erregistratzeko bete beharrari dagokionez. Orduan zutabio baita ere podcast hau erregistratu. Erregistratu beharko dugu. Eta gainera, claro, erregistro autonomikoak sortzen badira, eta bar, bai, bai. Kompetentziaz eta bar. Ba, hori, así que... Ez da tontakeria, egin beharko genuke... I, ez dakit nola egin horrelako estudio bat, agian Euskadiko euskarazko podcasten topa marrean gaude. Ez dakit nola egingo dugun estudio hori, baina bueno, ikerketa bat deitu EGM. Bueno, a ver, Spotify plataforma suposetzen da du batzuk publikoak direra, hor ikusi desako. Pues agian Eusko Jaurlaritzak ikusten du horrelako datuak eta esaten du, bueno, a ver, gaztelaniazko topamarreko podcast eta euskarazko topamarreko podcast guztiak erregistro batean sartu beharko dira. Eta justu hor geratzen gara gu. Claro. A ver, lehenengo maian, benetan sabiz eta gero gu. Edo aldrebes. Bueno, ez dakit. Datuak ikusi dituzu? Ez da. Aja! En fin. Dena den, bueno, beste gauza batzuk ere, beste gauza bat barkatu esango dizut, ja gero berrazkarretara diango gara, baina beste gauza bat esango dizut. Serioki
hau tratatuta, ziurrenik, ja, ikusentzunezkoen legea jarraituz, probablemente elkarte honek erregistro honetan egon beharko litzateke, porque al final egiten ditugun edukiak ikusentzunezkoak direla, eta ziurrenik lege hori jakin eta jarraitu beharko genuke. Ez dugu ez bat ez bestea egin, baina bueno, no me sorprendería hemendik gutxira egotea registroaren webgune gure datuak sartzen. Osea, horrela ere esaten dizut, azkenean, ba bueno, hori errealitate bat derako ere. Eta guztia kontatuta guazen berri azkarretara. Berri azkarrak, sarean zehar. Eta berreskarrak hasiko ditugu Twitcheko CEO berriari buruz hitz egiten, iragarkiak kendu dituelako, baina bakarrik hasieran. Bueno, ez, hori da plan bat. Konpainiak denbora luzea darama erabiltzaileen eta eduki sortzailearen kexa ugari jasotzen, bere azken estrategiei buruz, baina itxura guztien arabera, Dan Clancyk, Twitchen CEO berriak, plataformaen alderdirik gogaikarrienetako bati amaiera eman diezaioke, eta hori da pre-roll iragarkiak. Iragarki horiek edozein eduki sortzailearen emankizuna ikusten azten garenean, agertzen zaizkigunak dira, hau da, zu eduki hori ikusi baino lehen, pum, iragarki bat bai. Jaten duzu de gratis. Izan ere, YouTubeko bideoekin gertatzen den bezala, nahiko gogaikarria da ikustea plataforma horietan bideo bat edo zuzenezko bat ikusi nahi dugun bakoitzean, iragarki bat agertzen dela eta rollo osoa mosten degola. Hori buruz, Twitchen CEO berriak hitz batzuk ditu eta baliteke laster aldaketak ikustea erabiltzaileen alde. Eta orain, iragarki bat. Orain, txalo bero bat eman nahi dugu. Txalo bero bat leku publikoetan bere mugikorra isilik mantentzen duenari. WhatsAppeko taldeetan erantzuteko botoia erabiltzen duen. Bueno, vale. Kenduko dugu iragarkia. Segaizki etorri den ja Euskal Pod egitea. Justu hau eta gero zeren hau egin behar egingo bagenu orain dela aste batean, ba Euskal Poden iragarkia berri hori. Bueno, entzun algo izango genuke. Esan behar dizut ere horrela berri azkarren ritmo guztia apurtuz ziurrenik hau izan dela justu promo 2018-2018 izan zena. Ja ez naiz 2018koa. Ez naiz ausartzen denbora esatea. Bai, 2018koa zen, ziurrenik izango da gure promorik landuena eta eta ondo goratzen dut. Oberena, pero fijo, ziur. Eta oztoponekin guazen urrengo berrira, Italiak prest dagoelako ChatGPT-en debekua kentzeko, baina baldintzekin. Bai, Italiako nola deitzen zen? Garante de la protección y del dati personali. Ba, GPDP hori formalki jakinarazi ditu OpenAI-k hemendik aurrera ezarri beharko dituen neurriak, baldin eta bere, aplikazio izarra, Europako herrialdean berriro martxan jartzen. Zea, nahi badu, neurri gehienak gainera apirilaren 30ean ezarri beharko dira. Zeintzuk dira neurri horiek? Ba, batez ere, araudiak eskatzen dituena, hau da, datuen babesarako araudi orokorrak eskatzen du datuekiko gardentasuna, oinarri juridiko bat, eskubideak jendea ezagutzea, adingabeak babestea, edo informazio kanpainak egitea. Ba, horiek dira, ChatGPT-ek Italiako herrialdean funtzionatzen jarraitu adizateko bete beharko dituen baldintzetako batzuk. Oh, sorpresa, aplikazio bat Europan erabilia izateko Europako legea bete behar da. Ah! Eta azkenik Amazonek zenbait produktu itzultzeagatik kobratuko du. Bai, merkataritza elektronikoen erraldoia aspalditik dagoen eta milioika kostatzen zaien arazo bati irtenbideak aurkitzen saiatzen ari da. Enpresak bere dibizioetako batzuetan bizi duen krisiak erabaki zorrotzak hartzea bultzatu du milioi askoko galera konpentsatzeko. Doako itzulketak lehen biktima bat bihurtu dira. Oraingoz Amazonek erabaki du merkantzia UPS-ren dendetan entregatuz egiten diren itzulketetak Estatu Batuetako mezularitza enpresa nagusietako bat ez izatea doainik.
aipatu den itzulketaren kostua dolar batekoa izango da pakete bakoitzeko. Ba, momentuz kantitate simboliko bat, baina bueno, zerotik bat ja lehenengo pausu bat. Dena den esan behar dizut, Amazonen itzulketak Espainian ja, ba, kasu batzuetan depende zein zen zure bueno, zein zerbitzu erabili nahi zenun, ez ziren doainik. Ba, eta Amazon ez da izan bakarra, beste claro. Dendak baita ere hasi dira esaten ja itzultzea doainik ja bukatuko duela. Ba hori, ezer berria. Titulol. Titulol gaur berre eskarrekin nahaztu dezakegu, pentsetzen genuelako, ja, gaur ba, ordu erdi gutxi tal, denbora bukatzen da, Borja, orduan titulol azkarrat, pim-pam, aurrera. Ze esan dugu programa honen hasiera Iñigo, ardimen artifizialereko bizpa hiru berri kontatuko genituela. Zenbat kontatuko ditugu orain arte? Bi? Bai, bi. Ba, hemen daukazu hirugarrena. Ez, banoa, agur. Kasu honetan, berri honen protagonista, iriko elezar ezagunetako bat dela Bigfoot edo oin handiak. Badakizu zein den hori? Bai. Ba, xarma guztia galdu du adimen artifizial batek grabazio ospetsuaren gainean lan egin ondoren, eta adibinatu ze demostratu duen. Leyenda bat dela. Hombre, claro, a ver, irudi hoietan agertzen zen gauza, irudi artifizial batetik pasatzen baduzu, ba, edozin gauza izan leke. Se da kasu honetan, a ver. Ba, bueno, zinta bat grabatu zuten Roger Patterson eta Robert Gimlin 1977 urtean, eta zinta horrekin, grabazio horrekin, suposatzen da, kredibilitatea ematen zutela Bigfooten aparizio bakoitzetan. Ba, esan dugun bezala, adimen artifizial zinta horren audioa analizatu du, eta atera du, ba, bueno, konklusio nahiko, bueno, logikoak, azkenean. Dela? Ba, estabilizatu zuten zinta hori ikusteko ze motatako animalia agertzen zen, eta zen pertsona bat gorila traje batekin. Argi zegoen. No se podía saber. Beste aukera izan zen señor Barnes agertzea, ostraigo, amor. Ostraigo, amor. Es que de verdad. Ay, ama. Vale, ordun, argi utzi dugu adimen artifizial bat behar dugula, argi zegoena, argi usteko. Argi geratu da. Oso ondo. En fin, eskerrik asko Borja gurekin egoteagatik eta aurrengo saiora arte. Eskerrik asko Iñigo eta entzule guztioi ikusiko gara. Eta entzun baita ere.